Asteburu honetan Berriozarrek Gari Gorria isiltasunaren ahotsa izenburua daraman dokumentalaren estreinaldia hartuko du. Eta gaurko gidoilaria dugu gurekin, Itziar Perez. Arratsaldeon eta ongetorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Orduan, esan bezala, bihar egun garrantzitsua zuentzat. Bai, bihar izango da aurkezpena, estreinaldia, dokumentalaren estreinaldia, eta bueno, gainera sarrerak bukatu ziren ziztu bizian, eta egun garrantzitsua eta guretzat ardura handikoa. Bai. Eta horregatik bigarren proiekzio bat antolatu duzue. Hori da, bai, igandean arratsaldeko 5etan berriro izango da proiekzioa, beno, azken finean ez Berriozarko gai garrantzitsua da, eta nahi genuen aukera eman sarrerak eskuratu ez zuen hoiei ez, beste aukera bat izatea dokumentala ikusteko. Hori, Berriozarren estreinatuko delako eta Berriozarren gertatutako ekitaldiak dokumentatzen ditu. Bai, gehien bat dokumentala kontatzen duena, bai, zentratzen da gehien bat 80 eta 80 hamarkadetan, kontatu nahi izan duguna da, gatazka politikoak Berriozar bezalako herri batean izan dituen eraginak. Euskal gatazka. Hori da, bai, eta bueno, hori, zentratzen da gehien bat 80 eta 80 hamarkadetan, baina geroko gertakizun batzuk ere kontatzen ditu. 2000 urteak ere ukitzen ditu. Eta baita lehenagoko gauzak, hain zuzen ere kontatzen dugu Ezkaban gertatutakotik, 30 hamarkadan, pixkat orain arte edo gertatu diren gauzak hemen. Bai, torturak, atxiloketak... Bai, pisu handia hartzen dute torturak eta atxiloketak, herri hontako ez, gertakizun ilunenetarikoak direlako, baina gauza asko kontatzen ditu eta oso zabala da kontatzen dena, ez? Esan bezala, badugu Joakin Urtasun dela Ezkaban preso izandako baten familiarra, eta bera kontatzen du nola bere familiak nola bizi izan zuen hori, nola kontatu den bere familia, nola gogoratzen du berak bere guraso eta itonamone kontatutakoa. Gauza asko kontatzen dira, baita ere, euskarak izan duen bilakaera Berriozarren, nola AEK hasi zen, eta jende, hor sortu zen talde bat, hemen euskara berreskuratzeko helburuarekin, eta, bai, noski, tortura eta atxiloketak ere, hemen badira 50 kasu baino gehiago, eta horrek badu garrantzia, baina, esan nahi dut, hori, oso zabala dela gaia. Bai, zabala, sakona eta azkenean hori zatitxo bat da. Hori da, bai. Eta nola kontatzen da hori, elkarrizketak aipatu dituzu? Bai, dena elkarrizketekin, ofa hotxik ez dago, dena pixu guztia daukate protagonistek beraiek izan direlako, ez, gertaerak bizi izan dutenak eta beraiek kontatzen dute hau bizian haien gertakariak, haien bizipenak, eta gero badaude artxibo irudi asko, Ezkabako dokumentalen batengatik ere utzi izan dizkiguten irudiak, eta musika ere dokumentala honetarako eginda dago, nik uste oso polita edo esango dugu geratu dela dokumentala bera. Elkarrizketak izan dira, zenbatu izan ditut eta agertzen direnak dira 24 elkarrizketa, eta nahiko lan zabala eta sakona izan da, naiz eta, Berriozar bezalako herri batean ez dela hain handia, ez, badago protagonista asko eta gauza kontatzeko gauza asko, bai. Eta orain dela gutxi, azkenean 20 hamarkada, eta 2000ko urteak ere aipatu dituzu. Bai, ez da, denbora hainbeste pasa, ez da. Baina, uste genuen, bazela garaia, gauza horiek ere kontatzeko, ez? Gatazka politikoak, beste bilakaera bat izaten ari da, duela
urte batzuk ez dagoela, bueno, eta arma gutzi zituela, eta bueno, bazen garaia kontatu ez diren zenbait gauza kontatzeko. Dokumentalan, adibidez Alfonso Arnesto alkateordeak ere kontatzen du bere esperientzia, bera atxilotua izan zen gaztea zenean, eta torturak salatu zituen, eta berak esaten duen moduan, inoiz kontatu ez dituen gauza kontatzen ditu dokumentalean. Orduan, bueno, horregatik isiltasunaren ahotsa, ez? Pixkat, direlako oraindik ere gauza asko kontatzeko oraindik ez direnak kontatu, horregatik. Bai, sendatu beharreko zauri asko. Hori da, bai, horretaz ere asko hitz egiten da dokumentalan, bizikidetza nola bilakatzen ari den, eta horrek ere bilakaera bat izaten ari delako, aldaketak izaten ari direlako, eta, gonbidatzen zaituztet ikusteko dokumentala, bertan ere hori aipatzen delako. Eta esan dugu aurkezpenean gidoilaria zarela, nolakoa izan da filmen honen prestaketa? Beno... Ez dugulako esan, baina Xabi Berraondoren filma da, bai. Xabi Berraondo da zuzendaria, bera kazetaria, gidoilaria, kamara, gauza asko da, eta Xabi eta biok elkar ezagutu genuen lanean, produktora txiki batean, eta justo hortxe ari zen proiektu honen hastapenekin. Eta, bera katalana da, ez daki euskeraz, eta orduan nik hasieran pixkat kasualitatez sartu nintzen proiektuan. Berak eskatu zidan laguntza euskararekin elkarrizketak euskaraz egiteko, oreka hori ere nahizuelako izan dokumentalak. Eta horrela sartu nintzen, eta azaroan sartu nintzen nik proiektuan, berak udan hasi zuen proiektu honekin, baina, azaroan oraindik grabaketa gutxi eginak zituen, eta orduan azaroan ja hasi ginen grabaketa sakonagoak egiten, eta hor sartu nintzen ni, eta gero ja, gaia asko interesatu zitzaidan, eta ja sartu nintzen barruraino, ez? Eta, lagundu diot, bai elkarrizketak egiten, bai pixkat transkripzioak egiten, eta hautatzen ze testigantzak edo ziren potenteenak, eta lan horretan egon naiz ni berarekin, baina bera da berez burua, ez? Proiektu honen burua bera da, bai. Eta konforme maitzarekin? Bai, nik uste, ni berez kazetaria naiz eta irratian ibili naiz gehien bat, eta niretzako mundu audiovisual hau oso berria izan da. Eta, emaitzarekin, karo, nik bat totalak ikusitan neuzkan, transkribaketak eginak, eta bar, baina gero Txabik egindako lana, bai hori irudina asketekin, musika enkargatu zuen, niretzako emaitza oso potentea da, eta oso polita, bai. Orduan hau zure lehendabiziko ikusentzunezko proiektua. Bai, hala da, bai. Berak, oso eskuzabala izan da nirekin, eskerrak eman nahi dizkiot, hori, barreuraino sartzen utzi nagoelako, eta asko ikasi dute lan honetan, eta bai, emaitza, berriozartarrek bihar zer esaten duten, baina nik uste oso polita eta oso potentea geratu dela, bai. Eta gainera hori garrantziazkoa, esan dugu gaur egun oraindik tamalez garrantzia daukan gaia. Bai, eta nik uste lagundu dezakela ez zauriak sendatzeko, zeren horretarako denbora behar da eta beste norbaitek egin behar du zerbait, esan nahi dut estatuak eta instituzioek, baina behintzat hori jakinarazteko zer gertatu den hemen eta jendeak ere bere bizipenak kontatzea justiziazkoa dela uste dute, ez bidezkoa dela, eta hori, bai. Beti naiz eta 50 urte pasa iraganera begiratzera ongi dagoela memoriaren... Bai, noski, eta orain nahin modan dagoen errelatoaren lan horretan ere, nik uste, gauza guztia kontatu behar direla, inoiz ere beste sufrimendurik ukatu gabe, baina guztion artean kontatu behar dugu zer gertatu den hemen, ez? Eta horretan, ustut, ale txiki bat jarri baldin badugu, ongi egongo da, bai. Berriozarren jarri duzue arreta, baina azkenean istorio hau Euskal Herri osoan ikusi daiteke. Bai, Berriozarkoa izan da, Txabik jende asko ezagutzen zeuelako hemen, Berriozar Films Festivalean parte hartu duelako, eta bar,
Eta Berriozar bezalako herri batean 50 kasu baino gehiago baldin badaude, atxiloketa eta tortura kasu 50 baino gehiago baldin badaude, pentsa ez Euskal Herri osoan zenbat egon daitezken. Orduan, kasu honetan Berriozarren zentratu gara, baina, bai, ez dakit moduren batean estrapolatu daiteke beste herri batzuetara. Eta hori, esan duzuna, azaleratutako gaia dela, nahiz eta jakin hor beti dago estalpean, ez? Bai, nik esan nahi nuke, dokumental hau ikusita, nik uste ezin daitekela esan, nork esan dezaken hor kontatzen dutena gezurra denik. Nik uste irudiak guztia esaten dutela. Eta horregatik, nik uste bildu behar direla testigantza horiek, eta naiz eta asko ukatzen jarraituko duten hemen gertatutakoa, hortxe daude irudiak, eta ikusleek juzgatu dezatela, ez, edo... Asteburu honetan Berriozarren, eta zen nolako ibilbidea izango du edo espero duzue izatea? Orain aurkezpena, horretan, indar guztia jarri ditugu, eta gero, bai DVD-an aterako da, orduan, adi egotea ez, ere jendea aukera izango delako ikusteko asteburu honetan ezin baldin badu. Eta gero, Xabi egindako zerbait da, baina berak esaten duen bezala Berriozarri zordion opari bat da. Orduan, ibilbidea hemengo jendeak erabakiko du eta ikusleen reakzioarekin ikusiko da, ez? Baina, DVD-ak egingo dira eta ezagit beste plataformaren batean ere agian ikusgai egongo da. Ezagit festivalen batera aurkeztu daitekeen edo ez, ikusiko da, ez? Orain nahi dugu ikusia nahi diogu erakutsi Berriozarri eta hemengo jendeari zer iruditzen zaion. Momentuz esan bezala interesa piztu du. Bai, zeren, trailerra jarri genuen sare sozialetan, eta hor esan ziguten ez hemendik, jendea revoluzionatuta zegoen, eta esan bezala, aurkezpenaren data ezarri genuenean, ziztu bizian agortu ziren sarrerak, azken finean, esan bezala, hemengo 24 protagoniste kontatzen dute beren historia, orduan nik uste gaia nahiko potentea dela jendearen arreta piztutzeko. Orduan, biharko saiorako ez dago aukerarik, ez? Ez. Baina iganderako bai? Iganderako bai. Ez dut ziurtatu, aste hasieran nik uste sarreren erdia zegoela oraindik libre, orain ez dira hainbeste geratuko, baina oraindik sarreraren bat geratzen da, orduan adi eta... Bai, arratsaldeko 5etan izango da. Hori da, igandean arratsaldeko 5etan eta bihar 7:30. Eta sarrerak nun eskuratu daitezke? Nik uste bertan aretoan hartu daitezkela, eta interneten bidez uste dut baietz, horretaz ez naiz ni arduratu, eta orduan ez nago ziur, baina bilatu interneten eta hor jarriko du nola eskuratu. Balduzue webgune edo sare sozialen bat? Twitterren Xabi Berraondori jarraituz gero, bertan jartzen du informazio guztia, eta YouTubeen trailerra dago ikusgai, eta berez webgunerik ez dugu, baina Googleen Garigorria isiltasunaren ahotsa sartuta hor informazio guztia aurkitu daiteke. Zerbait gehiago nabarmendu beharrekoa edo? Nik uste, repaso nahiko zabala egin diogula, baina batez ere hori animatzea jendeari ikusteko eta komentatzeko, eta guk ere nahiko genuke jakin, hemengo jendeak zer pentsatzen duen, gero bihar izango dugu aukera ere jendearekin egoteko, baina hori esaten dugun bezala dokumentalaren karatulan, isiltasunaren ahotsa da, hori horren beste isilpean gelditu den zerbait, azkenean oiuk ateratzen dela ez, eta hori egin nahi izan dugu dokumental honekin. Mila esker Itziar gurekin egon izanagatik. Eskerrik asko. Eta bihar, ongi, hurrengora arte orduan. Oso ongi, eskerrik asko. Agur.